Beasaingo Igartza monumentu multzoko errotara iritsi da Aspase Gipuzkoaren 50. urteurreneko erakusketa ibiltaria eta uztailaren 13 arte egongo da bertan ikusgai. Irekiera ekitaldian izan ziren Leire Artola alkatea, Beasaingo Hezkuntza Bereziko Zentroko ikasleak, beraien familiartekoak eta zentroko langileak. Erakusketa honek Aspaseren bizitza 40 urte biltzen ditu, 50 urte biltzen ditu. Modu pedagogiko eta didaktiko batean garun paralisia duten pertsonen eta haien senideen egunerokotasuna ikusten dugu. Aspase Guipúzcoa es una entidad del tercer sector social de Euskadi, que atendemos a 490 personas con parálisis cerebral y sus familias, y para ello contamos con 361 profesionales y 126 personas voluntarias. Aspase Gipuzkoa 1971an sortu zuten garun paralisia zuten gipuzkoar batzuen familiek. 1978an ireki zuten Beasaingo zentroa eta gaur egun 13 ikasle daude bertan. Guzti hori tokatzen zaigu bisibilitatea ematea aur guzti hauei eta gurasoei eta elkartari nola ez eskertza ematea. Hemen Beasainean 1978 urtetik daukagu hezkuntza bereziko gure zentroa irekita eta gu ere gure egitekoa denez saiatzen gea ez berriki Dolarea Parkea eraberritu dugu eta Dolarea Parke hori Aspaseko zentrutik gertu egonikan irisgarri da gaur egun, hau da zuek zuen gelaren beste ibilbide irisgarri bat egin dezakezue, udaran urjokoak disfrutatu ditzakezue, baina nola ez, urrengo negurako ere jolas inklusibo batzuk ere jarriko ditugu, zuen atxeden ordu horietan disfrutatzeko eta zuen gelatik atera eta ohikoa den bezala gure naturaz aprobetxatzeko. 50 urte hauetan Aspasen lan eskerga egin duten arren, garun paralizidun pertsonen inklusiorako bidea geratzen zaigula gogorarazi zuen Alaitzi Mazgoiarriko arduradunak mintzaldi hunkigarri batean. Gauza asko egin behar izan dira urte guzti hauetan, gu gaur hemen egoteko. Eta eskerrak eman nahi dizkiet, Aspase sortu zuten familiei, eta urte guzti hauetan elkartean gogotsulan egin duten eta egiten duzuen langile guztioi. Gaur hemen elkartu gara, orain 50 urte Aspase sortu zuten familien testigu hartu, eta adimen edo garapen urritasun duten pertsonen eta haien familien kalitatezko bizitza duin bat defendatzen jarraitzeko. Gaur hemen elkartu gara, gure seme-alaben eskubideak aldarrikatzen jarraitzeko. Gaur hemen elkartu gara gure komunitatean modu natural eta inklusibo batean parte hartu nahi dugulako. Gaur hemen elkartu gara Aspasek hezkuntza bereziko ikastetxe bat duelako Beasainen, 13 haur gaztetxorekin. Egoi, Feli, Malen, Julen, Ane Lakaie, Ane Damian, Markel, Jakes, Guadiae, Manes, Beñat, Manal eta Zuritza. Hau ez da hemen bukatzen, tamalez oraindik etengabeko oztopoekin aurkitzen garelako. Lanean jarraitu behar dugu, ilusioz, espiritu eraikitzaiez, errespetuz eta hurbiltasunez, konpromisoz eta zintzotasunez. Eta bide honetan ezinbestekoa dugu Euskal Erakunde Publikoen laguntza, baita enpresa pribatu eta gainontzeko erakundeena ere, gizarte osoarena. 13 haur eta nerabe hauen inklusioa, eskubide eta justizia soziala delako.